Herriraren aurkako hauzian, Emily Magdan eta Jon Mintegiaga inputatu ditu hauzitegi nazionalak. Kazeta.info atariari baieztatu diote Mintegiagaren abokatuek. Talde terroristako kide izatea, finantziatzea eta terrorismoa goratzea egotzi diete biei. Datozen egunetan deklaratu beharko dute Eloi Belasko epaiaren aurrean. Hain zuzen, Mintegiaga iraiaren hogeita marrean Hernaniko egoitzara atxiloketak egitera Guardia Zibila sartu zenean, bertan zegoen. Egun horretan, aske utzi zuten. Guztira emezortzik kide atxilotu zituzten operazio horretan. Emili Maktanek ordea, oraindik ez du jakinarazpen ofiziali jaso. Ez dugu